Gaz zer den hobeto ezagutu eta martxan jartzeko, ginkana batekin hasiko dugu eguna. Mana bada kontsultoria bat, berrikuntzaren arloan lanitzen dagoela, dardoan gure herramienta basikoak edo, badira, bai sormena, bai diseinua eta bai pensamiento bizua. Ez da gehiago, ez da asko ikusten, baina guretzako gure diferentziazioa hori da, ezta? Horrelako herramientak erabiltzen duguzala enpresa barruan. Bai departamentuan, bai enpresa osorako bai estrategia sortzeko, edo dana delakoa, behar duten delako, ezta? Gaur egin duguna da, pensamiento bizualen arloan zelako herramientak dagozan, beurei erakustea, ezta? Eta zelan erabili daitela, bai ikasteko momentuan, bai talde lana erabiltzeko momentuan, orduan Brainstormingaren ondoren, jarritako erronkei soluzioak ateratzeko lanean ibili gara. Hasieran ginkana bat egin jo eta gero gure galdera zen zela emun buelta munduari sentimo gari. Hasieran apur bat, lapurtu eta holako ideak urten dira, baina gero ja bideratu gara apur bat etika gehiago erabilian, morala, eta izan da apur bat hori ez mundu danian ziar, herrialde bakoitza eta lurralde bakoitzan arabera, azkenean ekintza bat eta beste bat desberdin izango zen. Nire ustez lortu dugu jendea azkenean taldean lan egitea, baita ere Begomaitek nahi zituen atal teorikoak azaltzea, eta gero lanean ikusi den bezala horiek ikustea. Ikusi egu denak oso motibatuta lan egin dutela, ideia oso politak eta divertigarriak eta ongi pasatzeko atera dela, eta nire ustez azkenean jendeak praktika hartu duela visual thinking honekin, gero bizitzan zehar, bere lan profesionalean edo bere ozioan, hemen erabilitako instrumentuak aldeitula erabili.